Kaixo, ongietorriak bakarrik edo biren saio berri batera, eta aste honetan um, eh, rolaldia eta kultura frikia eukiko itugu eh, izketa gai, vale? Eta hortarako zuaitz etorri da. Bueno, ba, ni zuaitz naiz, eta, bueno, ni berez e, irakaslea naiz. Eta, ba, Iaz, bueno, e, Iazko Ronaldiaren arira, pixkat, erroaren munduan sartzen hasi nintzen, e, Iaz e, baitzen, eta ba, hemen, hemen nago, Ronaldiko talde bezala, eta bereien e, deitzen dugun bezala, enbaxadore bezala, nator. Ba, gutxi, gutxi gara bera, ba, rolari eta mundu frikiari, euskal mundu frikiari buruz hitz egitera. E ez, egon ez gogoratzen saiatzen baina ez ez eta o sea, ez gogoratzen erreferentzia zehatza, baina izan daiteke e, vampiro eta e, joku hoien inguruko dokumental batean izan ziteke e, ateratzen zan estena bat, bueno, ateratzen zan momentu bat esaten zuten 70. hamarkadan eh Zea, estatu batuetan, e, rolak oso fuerte jozula e, Dungeons and Dragons eta horlako bidekin. Dokumental horrek representatzezun, izango bazan bezala, benetan masiboa zerbait ez? Eta nik euskal herrian ez dut inoiz horrela bizi izan, beti oso marginal bezala bizi izan dut. Eta agian, azken urte hauetan emanda da, bereziki euskal komunitatean, estanda handi bat, ez horren inguruan. Bai, bai, eta hortan asko lagundu dute, bueno, bereziki nire bere ustez gora kadere, bueno, problem nik uste beti anik dela e, Euskal Herrian. Ni noski berria naiz, esan dizut, iaz hazin nintzela ontan, bueno, piskat lehenago, baina iaz hazin nintzela piskat buru belarri ontan, eta nik uste gora kadarik Euskal Herrian e, atopia jokuak ekarri karri zuela. Atopia rol jokua e, durangoko azokako bekadun bat izan zen, bueno, bekadun bat, edo durango azokak babestutako ekimen bat izan zen eta ba bueno, ba eta mugitu ziren eta nik handi jaso nuen ba ba proiektuenen berri. Ez nekin oso ondo ere non sartzen nintzen, egia esan, nik ni ke ni nintzenean, baina uste dut beste asko ere berdin berdin hasi direla. Eta ba partida batzuk antolatu zituzten eta han ezagutu nuen eta nik egia esan horreko referentziarik ez dut, baina handik aurrera bai e, atopiaren e, Hori, irteratik edo aurkezpenetik aurrera, eta gero ba beste joku batzuk ere agertu dira, adibidez, e, adurra jokua, eta, ba, bueno, ba, komunitatea honditzen di joala esako nukenik. Baina, esaten ditut, ni egia esan neko berrian aizuntan, eraz, e, niretzako, hori, azken urteko kontua izan da. -nere, nere bizipena kultura frikian beti izan da, gazteleraz, o sea, euskal herrian e gertatu den kultura frikia gehien bat gazteleraz bizizan degula, ez? eta, mm eta, eta an, super, super zoriontsu nindu negia esan, e, atopia bezalako proiektu bat ateratzeak, zen gainera, e, euskera zizateaz gain, egiten zion erreferentzia euskal kulturari, esan nahi, e, eta euskal erreferente ekin zegoen eginda. E, pixka bat, e, niretzako, pixka bat, serietan e, suposatu zuna. Ez dakit, ezagutzen dezun txoministak. Ez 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 zabutzen. Ni eh. esan ez naiz oso televista zalea, eta ez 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 zabutzen esan. Jo bueno, ez da televista, eh, e, ah, you, bueno. YouTubeen, Bye. YouTubeen egin zuten seria uste. Ta eh, jo zan basicamente eh, euskal Twitterri eskeinitako serie bat, o sea, esan ez referentziak oso fri, o sea, oso Twitteren oso oso e, oso sartuta gonbartzinen eta gean horrela ere eh, referentzia batzuk eskapatuko zitzaizkizun. Eh, eta lilura garri iruditu zitzean, eta nere ustez, hori da, e, bide bat super, super interesgarria, niri interesa handia pizten didana. E, bai. Eta orduan, alde horretatik pues oso, oso e, itxero pentsu e, hartu nun. E, oh. zean, nik, beste, nik beste referentzia bat eh, manejatu nuen, bueno, zakit, nik gazteizen eh, ikasten nuenean, ba nuen laguntalde bat nahiko... Naiko frikia, frikia, zena ere, bai, bueno, oso, oso frikia dena, jarraitzen izaten eta haiek e, urte batzu beranduago, ba bueno, beraiek e, ikaskidea ziren, historia ikasten zuten eta urte batzu beranduago e, izan zuten horrelako proiektu ero bat Town of the Dead, ezagite ezagutzen duzun. Da ba, euskal zombi atopismo, eta atopisimo, atopisimo, atopisimo. Bai, <gay> bai, Ba, hoiek laguna dauzkat eta ni mundu hontan sartzeko, bueno, mundu hontan, bai, beraiengandik ere sartu izan nintzen, garaian, baina gero ja galdu genuen pixka bat harremana eta berriz ere berreskuratu nuen arenarira. Eh, ba bueno, ba, Donostiako beldurrezko eta fantasiazko zine e, hori zine maldiaren baitan, eta hor pixkata nintzen mugitzen, eta eta bueno, eta handik, handi sartu izan niri frikiaren inguruko interesa edo edo friki bat sentitu nintzen, oso identifikatu bat sentitu nintzen lako ere, egiten zuten erekin. E, de hecho, okerrez bat eta okerregon naiteke, porque e, memoria zainez, e, azken, o sea, trilogiako azkenengo pelikulan en apartezen, eh, uh -huh. e, baude rolari referentzia zuzenak. Ba, izan daiteke, zeren eh, ba, e, bat, eh, bueno, gure, gure laguna zen, eta gure ikaski izan zen berreietako bat, eta ura bai ibiltzen zen rolean, eta noski, ba, bueno, ba oso gustu hartzen da. No? eta, eta oso personajeaz diren egia zen, eh? Eta, E, asigea, eta konturatu naiz agian gaizki egin dugula ordena, baina hori nigan bastante dukua. E, asigea hitz egiten rolaz, baina agian ez dugu... E, agian ez dugu hitz egin lehenengo zer dan rola. Osa, eman, dugu e, e, ema, e ulertutzat, baina agian ez da ulertutzat. Eman behar, ba. orduan, esplikatu pixka bat zer dan. E, Zertaz bueno, ari ba. rolaz hitz egiten. <coughs> Rola azkenean da joko bada, jolas bada. Laguntalde bat elkartzen da, eta batek hartzen du gidariaren papera, bai? eta historia bat garatu egiten da. Bai? Gidariak gidoi badarama, ba, baina noski, gero jokalarien, ba, bueno, ba, gogoen, eta jokalarien ekintzen aurrean, ba, gidoi hori pixka papelean gelditzen da, pixka papel gelditzen da. Eta, eta bai zuk bat duzu, partiaren idea bat duzu, baina agian jokalariek beste, beste bide batetik eramaten zaituzte. Orduan azkenean, labur bilduz, izan bolitzak da, e, ba hori, ba, historia bat garatzea, lagun artean historia bat garatzea, helburu batekin, eta eta jokatuz, eta disfrutatuz, eta itzeginez, eta historia hori aurrera matea. Ba, bertan eskutatzen diren e, sekretuak edo, edo frogak benituz. Eta hori, da azken binean, da jolasteko forma bat oso ahozkoa, e, ahozkotasun asko lantzen den forma bada, batzuk antzestu ere egin dezakete, eta e, ba bueno, ba gero zoriaren e, kontua edo ba, ekintza batzuk egiterako orduan, e, dado batzuk jartitzen dira eta dado hien emaitzen arabera, zuke e, arrakasta edo edo akatsa edo ankasartzea lortu duzu. Eta horren arabera ba hori nori noski garatuz dijoa. Eta hori da, da historia kontatzea. E, orduan, e, uler daiteke mm, joku kompetitiboa beharrean edo kolaboratibo bezala elkarre, oza, sea, pertsona ezberdinek elkarregen artean osatzen dutelako historia bat eta bakoitzak ematen dizkion e, elementuekin e, aberasten dijo alako historia. Pizka tortikan hartu daiteke. Bai, bai, hori da. Da azkenean, bueno, e, rolean jolasterakoan e, gidariak e, paper batzuk esleitzen ditu. Hau da, e, jokalari bakoitzak pertsonaia baten e, ba hori, buruan sartzen da. Eta pertsonaia horrek e, jokatuko lukeen bezala jokatzen du. Orduan, eh Oro, normalean, edo ni lastu dituen partidetan, e, eh, elburu eman komun bat egoten da, baina gero e, eh, bigarren mailako helburuak ere egon daitezke, hau da jokalari bakoitzak izan dezake bere helburu Eta gero badaude jokalariak troleo da bezala jolasten dutenak, edo troleatzera jolasten dutenak, eta haiek, ba, erabat kompetitibo kidoaz, eta beraien, e, beraik, e, ba, bueno, irabazi nahi dute, edo beraien helburuak lortu nahi duzte, eta hortarako, behar baldin bada, e, eh, jolaskideak hil behar baldin baditu, edo denalakoa, ba, ba, bueno, hori norberaren esku gelditzen da. Baina oro har, bai, eh, joko kooperatibo bada, zeren eh, denon artean sortzen den historia bada. Sa barkatu referentzia baina dokat e, buruan, e, bertsolariak jartzen dianean ofiziotan eta ematen zaienean gai bat uh -huh. eta elkarrekin osatu behar dute historia, ez? Eta orduan batek sartzen du elementu bat eta besteak elementuari elementu hori hartzen du eta gaitzen du e, Eta horrela juten da mutatzen, mutatzen historia eta azten da puntu batetik ezaguna, baino bukatzen da ez dakigun no? O sea, segun e, jendeak noraino eraman nahi du, ez? Pixka bat? O sea, modulatzen Hori da. Hori da, hmm. orida, era bat, hori e, da, azken finean, ni hasi naiteke adibidez e, jola oestean, edo e, urruneko koboiekin batera, eta ni izan daiteke indiar bat, eta nire helburua hasiera batean, izan daiteke monstru bat aurkitzea eta berabiltzea, baina agian ni momentu batean erabakitzen dute nire bidaikideak ez direla lagokiak, eta eta haiek hiltzen ditut eta beste bide bateri ekiten diot. Orduan ba hori ba, gerta daiteke, hori norberen baitan eta norberen e, egunaren baitan ere badago. Orduan, ez duke egin duzu mobida bat, e, jendeari esplikatzeko rola zer dan, ez da? mm -hmm. Bai, ba, nik prestatu dut horrelako e, egoera labur bat, amarra magos minutuko egoera labur bat, eta pixka bat, e, pertsonaia bat bidale dizut, eta pertsonaia hori antzestuko duzu, eta nik egoera bat emango dizut, eta azertara gara matan. Vale. Rolean agartzen diren, ba, beste bat, bosteun bat, e, egoera bezalako bat. E, e per, per, pertsonaia zein da? Pertsonaia, bueno, e, zuke antzestuko duzunez, agian zuk orkeste izango da egokiena. Hauts, hauts. Enekoitz era, ez bai, eh, en eh, et, et da? Bai, e, ni enekoitz naiz. E, Et, indartxua naiz. bat. Pues, pues naiz pertsena bat, naiko e, eh, vale? eta e, eh, Vale? Bai. Baina aldi, baina, baina aldi berean ez dakit eh, ondo bideratzen eta orduan nahiz, nahiko E, baldarra eta beldurtia zen e, izan eiteke indartxo eta dimentsua, baino ez jakitean hori ondo fokalizatzen ba, batzuta norre galbiera narama. vale, oso no? Naiz pertsona bat gustatzen zaiona e, jendearekin gauzak egitea eta orduan saiatzen naiz. E, sa, ni... Nik bokazioz influentzera nahi edizan baina errealitatean, e, influezerra naiz. Osea, e, <laughs> e milioika jarraitzaile bueno, no? izan arren, e, asko kezut euskara ulertzen, da, klaro. Orduan, e, pues, komplikatu da. Komplikatu da komunikazioa, zen nik euskara zitza egiten diet, eta bere ez diat ulertzen. Orduan, hori gestionatzen eretzako, pff, ba, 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 komplikatu da. Bueno. sortzen ba, ditu. Baduzu, baina, Ba, baina fizikoki nolako azara? Fizikoki ah, oso, ondia eta... eta bai, bai, bai. E, o sea, ojo, eh? Bai, bai. Baina, <laughs> claro, or horregatik ikusten haute, porque osa, ulertu ez, den haute ulertzen, baina, eh, pues, erakargarria nahi zaientzako, eta orduan, pues, gozatzen duten ikusten, ez dakit. Bai. bai. Bai, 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 Ba, beste hain egiten dugun bezala. Ba, oso, no. E, eta, bueno, arrazian baituzu atributo batzuk. Bai, bai, bai. bai eta bai. baituzu indarra, trebezia, arrazoia, mm -hmm adeitasuna, eragina eta zortea. Bai, bai. bai. Eta alboan badituzu, bakoitzean, bueno, bakoitzean, txampon kopuru bat, iru eta bat bitartean. Bai? Horia, bai. Bai, bai. Bale, ba, oiek erabiliko dituzu, ba, egin behar duzun egiteko. Bale? Hala, zorban zuk ados. zure atributuen arabera, jokatuko duzu era batera edo bestera. Eta bai. gainontzeko joan azaltzen. Bale. Eta bueno, ba, zu e, buruko minikaragarri batekin desnatzen zara, ba. eta e, esnatzen zarenean ikusten du ingurua begiratzen duzu eta bai. ikusten dut zuna da almazen bat. Horrelako almazen handi bat ziega bat esan deitzen diogu guk errolean. Horrelako eraikin baten, ba, bueno, ba, gela bat. Bai. Eta begiratzen duzu albora eta neskatila baduzu, algo aldo. Ara, Curioso. Eta zer egingo zenukezuk? Hautatu dezakezu, nebadozu, ingurua miatu dezakezu, edo esna dezakezu, baina, karo, hortarako, ba, gauza bat, edo beste erabili barko zenuke. Bale, e, saiat, saiatuko naiz begiratzen, nire inguruan zer dagon, eta orduan, altxatuko naiz, eta bueltat emangoet e, gelantzear. Eta zer baizeatza bilatzen duzu, edo, edo begiratzen azua, gabe? E, nahi ez jakin nun nagon. Nahi jakin, vale. ze, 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 ingurutan agon. Ez dakit nola iritsi nahi zen horra, eta orduan, ez, nahi jakin, pixkat nahi dut kokatu. Bale, badiru di drogatu zaituztela, edo zerbait, eta buruko mini ikaragarria ekin esnatu zara. Ez dakizu nola iritsi zaren horra. Mm -hmm. Zure Zara, jabe, ez zara ba, ez burundanga bate edo eman dizute, da euskal eta orduan ez dakizu non zauden. Eta ez dakizu ez da nondik etorri zaren ere. Baina ingurua begiratzeko, aditasuna bota behar duzu. Orduan, hor baduzu, idali dizut bat ere bai, adur jokoan, bai, bai beraien e, karaun da, e, atopia eta adurren arteko misba da. Eta beraien e, jaurtitzaile erabiliko dugu. Orduan, e, mota mesedez aditasuna. Zuk hor, dituzu. Zuk egin txamon jaurtik eta bat. vale vale, iru atera dituzu. Beraz, guztira, sei izango zen dituzke. Atera dituzu niruak, bai, iru bai. adur txampon atera dituzu, eta beste iru dituzu. Beraz, sei dira. Vale. Eta proba gainitzeko, bost atera behar duzu. Ados. Orduan, abi, ados, ingurua milatzen duzu, eta txatarra eta horrelako, bueno, gela bada, gela itxi bada, bi eskilera daude, batek goraka darama, eta bestea beraka dijoa, eta e, txatarra zinguratuta zaude, txatarra asko dago, bai, ba, egon daitezke ba, palankak, egon daitezke ba, erramintaren bat ere bai, makinaren bat ere egon daiteke, baina bueno, vale. ilun dago, baina ikusita, ikusten duzu ingurua. Vale. Eh, eh, orduan, saiat, saiatzen uh -huh. naiz e, txatarrarekin egiten esperimentu bat lagun diezadakena e, ez dakit e, hau da, magi bihurtuko zara? Ba, justo ba, magi berren neun efektivamente, bai referentzia ziki bat egin zan bueno, ordan, txiklea baduzu? baduzu txiklerik hauan? ez, ez zaka txiklerik Bueno, hori oso vale, garra izango litzateke ba, ba, ez, ba, bueno, ba, bai, orkitzu dituzu gauzatxo batzuk, eta zer sortu nahi duzu egia, da? Bere, berez zer nahi duzu sortu? E, kalanka bat, atiak, er, edo eskilaretan gora joan nahi duzu, edo zer nahi duzu sortu? Nahi, dut, sortu, um, e, zerbait, kanpoan bai? Kam, e, komunikatzeko. Hagoz, orduan e, orlako tubo bate jarriko zenuke, eta pareta zulatu zen zaituko zinateke zerbaitekin, eta, eta, eta tubo bat jarriko zenuke. Bai. Vale? Hortarako indarra behar duzu, e, palanka hundi bai. bat hartu, eta orduan tirada bat egingo duzu, bai, bai, indarrean. Berdin. E, eh, Hagoz. Arra, bi harrakazta lortu dituzu. Okerz banago. Ez, porque horrein bota, Ah, bueno, <laughs> bai, mira, bi irten da. Ha, <laughs> Ba, bi gehiru, bos litateke orduan gainditu duzu. Orduan, bai, hartzen duzu katsarro bat, bai, Bail. ba, ez palanka bat, edo, pentsatzen vale, Eta azten zara, paretaren aurka, ton, ton, ton. Baina, karo, du, bueno, du, ez zara konturatu, bueno, ez zara konturatu ez, noski, albo koneska esna, egiten da, soinuarekin Eta begiratzen zaitu, eta, ez ez, ez egin ez er, ez egin ez ez ez. esaten dizu isutu dago. Aizu barkatu nor zara? E, eta, eta zu? Eta zu nor zara? Ez egin bini mesedez, ez? Non dago? Ja, ja, baino, hemenko norte gabe esnatu da naiz, nor zara? Ni, ni, ez daki, ni, Silvina naiz, Silvina da baina, baina zer egiten dugu hemen? Zer? Neska isutua dago, eh? ikusten duzu, neska, ostra, karo, zu bezalako morrosko puxka bat ikustea, pareta joka, palanka batekin, bera isitu egiten da, eh? Dardarka jartzen naiz, eh, esearekin asten dian izenak eh, beldurra ematen diatelako. Me kago la mar, ba, ez dakit ba oso lagun aurkitu duzun. Eta, ba, bueno, ba, bera, urrundu egiten da, eta iesi, iesi joaten da, bera eskina batetara. Begiak izten ditut, eta uh -huh. Bueno, horrela hitz egin dezakegu, esaten diot. Mm, vale, ondo, eta hitz egiten nahi bitartean entzuten duzu kanpotik ere soinua datorrela. Ah, <coughs> jende pila gongo balitz bezala zure inguruan. Baina ez dakizu, ez dakizu nondi datorren, nortan txuk jarraitzen duzu pareteren orka, ez da? Tum, tum, tum. Ez da? Bai, bai, jarraitzen bai, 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 pum, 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 pum eta zolatzen duzu pareta. Eta behiratzen duzu, ilun dago, baina soinua ez dator hortik. Soinua besta alde bat dator. E... Pareta baten zaude, baina <coughs> soinua ez da inguru hortan. Tu, tu, Han beste egela badago. Tu ho batekin egin detza erata, eh? Osa, egin detzuloa, ez? Eh? Palanka batekin egin duzu, bai. Ba, palanka batekin. E, Baina, oza, zen dut, e, amplifikadore moduan funtzina ezake? Bai, proba dezakezu bat bi. Baina, bueno, bat ez, eh, entzuten duzu, oi hartzun entzuten duzu alde hortatik, eta soinua besta alde batetik baletu. Bai, horrez or, hor da. dago ez errez, horrez dago ez vale. Ez, horratzen da ez dago ez er. Eh, bat egongo da. Esaten diot, es, esaten diot, eh, nere, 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 gela, oza, sea, gelanda, da, nerekin dago nari, eh, silbina bai. esan dezu ez? Eh, esaten Dai, diot, esaten diot, eh, ba, Nere aurr iritzien kontra breekin aliatu beharko naiz dela, eta saiatu em eh, soluzio topatzen gertatu da nari. Bueno, da dela negarrez dago. Ez ez mini ez ez mini ez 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 <laughs> ah, baina lentzero, baina lentzero zara. O lentzero oraingoa edo betiko lentzero e, eh, gau ez naurgitzen bat zintuen jan egiten zintuena. Ez es ez, lentzero, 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 txintxea, o lentzero. Gure o lentzero, ole, zara? ole, lentzero. Eta, eta non zure astoa? Eta Mari Domingas? eske que, a ber, es que, o sea, gauza batzuk, ba vale, traizioa gatikan daude, eta hori. Baina, ni berez, e, mugitzen naiz e, untzi batean. Ka, oza, be, untzi batean be, claro batean mugitzen Klaro, bestela ezin nahi ziritxileko guztitara, ulertu nazu. Orduan, ez zain zara? De, bat zara? Ez, ez, ez. Aber, ulertzen gean. E, Estralurtarrekin e, egin nun akordio bat. Ta orduan, akordioa no, da, no. da, e, beraiek ustentziatela e, eta Dai? e, beraiek egin e, nere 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 jeneak hartu zitzaketen eta egin zitzaketen esperimentuak e, nere Ez da kiti, ez es da kiti, ez nire egin esperi zitazketen esperimentuak nerekin, bale? Bale, <tots> <tots> ba, ordean, hori esaten diozunean, neska, noski, askoz lasaiago benditzen da, hori, hori esplikatu da, <tots> claro, claro. eta, eta negarrez asten zaitu, Nik emendik etxera joan nahi du, nik amatxorekin nahi du, nik amatxorekin nahi du, da. eta... Eta aliatu baino, traumatizatu egin duzu. Egin duzu. Datorren urtean, erregeari eskat, eskatuko dizkio opariak, hori, ulertzen duzu, <gülertzen> duzu, eta... Bai, bai, bai. Baina, bueno, bai, ies egiten <gülertzen> du, eta eskileretan dijoa, bai gora, edo bai bera. Bai, nora bait. Eta bera geizten da kasu hortan. Eta atea ikutzen du. Pum, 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 pum. pum eta zuk zer egingo duzu. Ikusten dugunez, ar, et, e, oso oso itxura polita duzu, baina jendearekin tratatzen ez dakit oso ondo dakizun, <laughs> <laughs> Ez da nerabilezia, nerabilezia ez da. E, jartzen naiz, e, olentzeroren e, hitan diena kantatzen, beak niganako konfiantza berreskura ezan. Buah ba, bera, areta gehiago goizutzen da, eta azten da, atea joka, pum, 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 atera nazatu emendi, mesedez, atera nazatu emendi, pum, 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 eta eski gora dijoa. eta goiko atera dijoa. eta goiko atean ere ezin birten. eta bai, izuak jota dago, ez dakiz erregin, ez dakiz erregin. Orban, agian, zu, nik, ez dakit, eh, min, aitatxo master izango nez, ni, <laughs> aitatxo gidari izango nez, eta agian, ni joango nintzatek eta lasaituko nuket hortarako, hombre, eraginazuk biduzu, orban eragina tirada bat proba dezakezu. Ez dakit, eh? Nei baldin bauzu vale vale, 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 Eh, lasaiten zaiatuko nez, lasaiten zaiatuko nez, bai. A dos, a dos. Orduan, tirada Vale. Mm. Ai. eta yeah. beste biatera izu, eta berak bi ditu. Orduan, lau izango zen, akat, ez, zenuke lortuko. Baina, bueno, nahiko akatxe harina izan denez, gerturatzen zara, eta ikutzen duzu, eta esaten diozu, edo norka esango lioken bezala, hor bati, lasai, ez zutzen nimik egin nahi, nik ere mendik irten nahi dut. Gazan <laughs> dion artean, irtera orkitzera, zurea matxo den gana zaitut. lasai, eta aurra, Nesfi dati, baina bueno, ikusten duen ez ez duela beste soluzio eta olentzero aligenatu alienat, bat, tatuakatu zegoela bidailagun, ba bueno, bazurekin lanean azteko prestagartzen da, bere izu eta beldurra gaindituz. Orduan, ikusten datorren urtean, ikatza beharrean, opari galanta, eman eh, berrizkaten nioa. Bai, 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 de, de rigor, de rigor, Bueno, orda, bion artean, erabakitzen duzude, haten atzeti dator soinua ez duzu edo sondo, baina norabide hortatik dator soinua. Orduan, e, nik hemen ate bat aukeratuko duke, bai goikoa, zein beikoa. Hau hau e, rolaren munduan ziega bat zaio honi. Uh -huh. Orduan, hau izan daiteke, rolaren munduan izan daiteke, ba, bat ziega tradizional, e, bat, dragonesi mazmorra sortako, e, lurpeko kobazulo bat, non, e, ba hori, kobazulo ezberdina dauden, eta galeria dauden bat eta besteren artean, edo joko modernoagoetan, izan daitekena da, ba, e, nabe espazial bat, amon jaseko nabe espazial bezalako bat, bai? Orduan, e, ba, ba bere, bere izkutalekuak eta bar, eta guk, ba, atopian, ba, erabiliko dugu almazen hau. Eta orduan duzu, edo goiko sola joateko aukera, edo beko sola joateko aukera. Eta orduan zuke, zuke erabaki dezakezu, edo aditasunari gota, eta eta zer, zerbait lortu nahi baldin moduzu esan, eta... Goiko, eta, goiko sola goiko sola noa. Vale, eta nola nahi duzu Eh, atea ate edo atea ireki eh, Nola oso la osoin naizen eh hori baduzu horrazpian, baduzu extravagantzia daitzen den zerbait Azpi, mm. azpian azpian horriaren azpian bai bai claro por egia zuzailen esatea kontua ni txikea nintzenean eh uh -huh. pues a ver euskal laguna ez da orda nola la euskal laguna eh sergatik, ez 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 e, eh, arriak ibiltzen nintzen. Eta orduan, pues, indartxuan naiz, da arriekin dauka toso eh, arreman <laughs> Osondo, no? oso oso no? Orduan, eh, agiaren mundarko diozu, eh, rektangulararen forma ateari. Ez? Atea moldatu beharko duzu, harri e, kubiko bihurtu beharko duzu, harri jasotzaile batek bezala mugitzeko ez da. Adibidez, adibidez, bai, <laughs> bai, klaro, klaro. Baina, bueno, saietuko zara indarrarekin. Eh. Orduan, botazatik vale. indartira bat, mesedez. Eh... bakarra duzu. Ikusten du denez. Bai. Bai. Ba, bai, ba, ba, ba golpe un eman diozu ateari, baina baina noski, atea atea ke hor jarraitzen du. Orduan eh laguntza barko duzu. Agian eskatu vale. barko diozu silbinari zerbait egiteko edo agian eskatu barko diziolu. Ma, zerbait barko duzu, gorpu, eskuekin soilik ezingo duzu mugitu ate hori. Vale. Eh, ba, gozerraren bat begiratu dezakezu, baina gehiago da txatarra, gehiago da ba, vale, vale, eta horrelako gauza. Vale, mm. Tuarka hondia, kagian badago pal, ba, ezeket, e, giltzaren bat, giltza luzeren bat, edo agen destorriadore bat ega dezakezu. E, Zaiatuko nahiz giltzarekin irikitzen? Ze, ze giltza? E, e, bueno, behiratuketea giltzaren bat dagon. giltzaren <laughs> vale. bat dagon. Bai, ba, vale. botazazu bota duzedez bota e, e, eh, aditasuna, tira bat. Eta hor bi zaizu? Bai. Ba, bi bere iru, ba, bai, aurketzen duzu alako giltza sorta bat. Ba, egongo dira, hogei bat giltza. Bale, bale, orduan, saiatuko naiz, e, ata, ata irekitzen. Bale, orduan trebezia tira bat egin duzu. Baina horik ustun duzu trebezia neko, neko eskaxa zarela. Bale, e... Em... Agian, zibilinak lor, e, egin dezake. Bai, hori nagoen pentsatzen. E, bale, e, silbinari esaten diot, saiatzeko probatzeko. Vale. Eta gintzak ematen dizkiozu? Mm, bai. Porque be, e, de repente behagan konfiatzen dut. Ez ez dela vale, aukerarik beste lateratzeko hortik. Ba oso, oso isutua dago eta orduan egin duzu eragin atirada bat. Adibidez. Bai? Zain horrein dik konbentzitu behar hortarako eta laul zu lortu duzu. Bozo no, ondo, ba, bueno, ba, ba diru di azten dela zuban konfiantzen eta eta giltzekin e, eh, atea irekitzen azten da. Tras, tras. Eta bosgarren edo zeigarren giltzen, kit, ate irekitzen du. Biba, biba. Vale. <laughs> eh... Oso ondo lego kesatea, oso ondo, Silvina. <risas> <risas> vale. <laughs> Eta <Vale. risas> vale. A ver, baina es que, baina que vamos a ver, antisocial bat naiz, o sea... Bai, bai, jazte, jazte. Kontan hartu garra hori. Konben dio bat gota dut. Vale, eskerik asko, Silvina, oso lanuna gindezu. Haun eta... Eskerrik asko lentzera. <laughs> Zutan neon, tío. <laughs> vale, eta, bueno, eta, saiat, eta juten geha, ikustea ber zer dagon. Gurutatzen dagoa. Eta hor barruan, da. eta hor barruan, aurkitzen duzu, eh? Pinguino erraldoi bat. Handia, potoloa. Urrututi tibe badiru bi ba, e, gaixotasun genetiko badaukala daukala uh -huh. eta nahiko itxusia da. Eta da, dihoa, horrelako bufanda eta e, belarritako batzu, belarritak babesteko kasko bezalako gorri batzuekin. Eta neskatila behiratzen dut, pinguin noel, pinguin noel, pingui noel da. Um, eta horre da, noelen gana. Hemen arazo badaukago daukago, eh? Zer da? Mm, a ber, edo zu edo ni zukera bat. <tipa> e, Pinguinoelek, horrengoz, ez dite ezerrekin. Zuk, eskerrik asko bat esan didazu, gela batetatik, irten, irten garen ean. Atea zaitu da nean, barkatu. <tipa> Beraz. bueno, barkatu, Len, lehen eh, bueno, zaitu e, eh, bat, eh? De, bai. bada. Eh, zuk magia bat erabili duzu. Eta hor, adur puntua gastatu dituzu. Ah, bale, bat orda dukazu, adur puntoko puru bat, emez da, ordan bost erabili duzu, amairu geldituko litzek dizute. Ados, bale. E, eh, mez gerturatzen naiz pinguinoelen pinguino gana, eh, ez nahi zelako fidatzen pinguinoel dalako. Uh -huh. vale, kompetentzia ondo. bezala ikusten dut, eta ordan mesfiatik gerturatzen naiz. Ondo, eta ikusten duzu, dagoela silbina, begiak ireki irekia liluratuta, ah, pinguin noel, ah, oh, ah, estasi batean. Eta, e, zu pixkat, imaginatzen du, pinguin ingurutik behatzen azten zarela, ez da? Bai, bai, klaro. Bai. Bueno, eta behiratzen duzu, eta badu estruktura raro bat, badirudi argi batzuk edo dauzkala, badirudi ere, bai, bozgorailu bozgora jo bat edo duela hor non baitzulo dauka eta, eta ez dakit, agian urbildu nahi duzu edo agian nahi duzu Silvina urbiltzea kalamrazo bat ematen baldin badio edo ba, bera izan dadi. <laughs> vale, ba, ez ba, Silvina urbiltzea urbiltu da eta ikusi gero gerokoak. bota arrazoia. Bale. arrazoia oso gutxi duzu. <laughs> Atope. Nahi eteten dugu, eh? Ez ez ez... Nahi eteten dugu, eh? eh tori, tori. <laughs> tori, hor dago. Beste lauko bat etera duzu? eta bat baduzu, ordan bos lortzen duzu. Ba, bueno, ba, bera, horrein gontan, ba, tiradonek bali izan duzu, eta ordan, ba, hitz egiten duzu Silbinarekin. Ai, Silbina, zure, zure eroia, zure, zure guztoko pertsonaia da. Begiratu, begiratu horra bertzer dagoen, eta pum, bultatatxo bat ematen diozu. Eta Silbina, bizkat, urbintzen da, eta ikutzen du pinguinoi, bueno, estropozo egiten du pinguinoen aurka, eta, bueno, nahiko irmoa da, nahiko pixu, pixu. eta, eta hor dago, besarkatuta gustora dago bera. Ez du kalambre egiten ematen, ez du ez du egiten pinguinoelek. Eh, xuxurlatzen diot beiratzeko mm, pinguinoelen ea zerbait topatzen duen. Ba, eskerreko poltsikoan beiratzen du eta ez du ezarra aurkitzen. Baina eskubikoan bai, eskubikoan plaka bat ateratzen du. Plaka bat eta telefono bat dago bertan. 6 8 4 telefono bat dago em, telefon horik baden behiratzen dut, e, area ea deit dezakegun ikusteko? Bueno, no, zu influentzerra zara. E, arri, arritzen nagoen in Instagramen orain dik ez ezer jartzeak. Edo TikTok bat ez ezer orain dik. Eta? Zu, baduzu, mobila, zure mobila baduzu. Zure, ah, nire mobila dukat. Ah, ez, eta, ez, ya, no? ez, ez, eta... E, <laughs> e, <laughs> <laughs> ez eta... nintzen konturatu. Claro, esto es un valde, pero bien. Eh, E, nere? Eta nere... orduan, ba, hori, ba konturatzen zara eta historia bat igotzen duzu Instagramera. E, punt, txio, txio, oh, bat eh, edo, oh, txio bat iazten dut, txio bat iazten dut. Txio bat, zu klasikoa guazera. Bai, eta, eh, eta jartzen dut. TikTok egiten, oso, oso txukuna zaren ez, agian TikTok bat egiten baldin baduzu, eh, jendeak ikusten zaitu delako zure ligaintasun edo, agian e, eh, edapen hobea dauka, baina bueno, txio bat aukeratzen duzu. Azteko txio bat, azteko. Eh, e, ba, bate, bateria begiratzen dut, bateria begiratzen dut. Bueno, nahiko duzu, iruro gaita ma Bale, txio bat idazten uh -huh. Eta zer esaten duzu txioan. Esan baituta zaudela, baituta zaudela esan gabe. Eta argazki bat kartun duzu? Eh, gelarena, bai. Ba, ah, ez daude zu morritu zateratzen. Ez, Bale, <laughs> gelaren argazkia. Bale, vale. Eta plum, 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 plum azten ezkizu izten, non zaude, zer da, zer gertatzen da, papo, txio ezberdinak agertzen dira. Ez erre, ez erre er garrantzitsurik, ez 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 eraportatzen. Em... Um, Gogoratu, hain eh, lagola bat, eh? Um, a TikTok er, er, bat egiten yeah. zu, baita, eh? Ez ez, txin, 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 txin. <laughs> txin, txin, txin. Bale, bai, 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 jarraituko ez zure, jarraituko ez, jarraituko ez zut. Eta, bai, e, telefonoa, telefonora ditzen dut. Telefonora ditzen dut, eta zer gertaiteken e, ikusteko. Bale, bai, pum, pum, deia maten du. No? Eta, batek, pertsona batek hartzen dizu, gizon batek. Nor da? Ni, e, olentero. <laughs> <laughs> Kaixo, olentero, ni Jonan Fernandez naiz zer nahi duzu? Naiz, e, hemen, hemengo telefono hau da, e, eusko jorlaritzako irit, iritarraren arretarako e, zerbitzua. Eta ni hogeita lagu nago hemen, Jonan Fernandez, hogeita lagu nago hemen, zuek zuei zue edo zue esateko zer egin barbu zuen. Eta denean nago. Beraz, e... galdei dazun dia, duzuna. Baitua nago, zer egin dezaket? Baitua zaude. Eta nork baitu zaitu. Ez Eta non zaude? Ez dakit. Barban ezin zaitu lagundu. Ja, ez dakit? Ja, ber, baino, osea, zuk dauzkazu baliabideak. Lagundu baina jakiten agon. deskribatu barko di duzu, di zuz, inguru altzer duzun, edo norekin zauden, edo zerbait? Nago nerabe batekin. Nora? Nera be, ne, nerabe, nerabe. Nera Olentzero nera batekin zaude. Bai, e, bain, ja, <laughs> ba, ez gara ezagutzen. Jarra jar, jar nazak ez zuen nera behorrekin? Bai, bai, klar. Eta ematen... Eta tamte, eh, eh, bai, duta nauka, bai, duta nauka! Ai, lagundu, lagundu, olentzero, bian tipo bat dago, emeak buruti jota dago, lagundu nazazue, lagundu nazazue. Eta hiesi joten da. Eta o sea, zuen dituzera muiko gara gabe, pinguinoelekin, eta neskatila batek zure mugikoran ba <laughs> biltegi baten zehar korrika. egin ba, dezakezuna da, edo zago zegin dezakezu. Eni bali mauzua amaitzeko? bueno, zuz orain zeget, karo, orain zuk historian Zalantzazko dauzkazu, nintza gude, zer hori, bai, bai, nor den bai, hori, zer bai, bai. kampoan entzuten den soñu guzti hori, eta, ba, bueno, ba, orain, jarraitu genezake partidarekin, edo ni baldin baduzu, hemen utzi dezakegu, torrengo batean jarraitu, edo zuk erabaki dezakezu. Hama os minutu ustu pasa la, ez da? Bai, e, bai eskina, e, sartu naiz buklean, eta, bua, kostatzen zetzaean bidea aurkitzea. Asi que, jo, zaila iruditzen zait, nagon puntuan, e, soluzio bai. batera iristea erlatiboki azkar. Orduan, agian utzi zakegu, baina ustez balio izan du ulertzeko jendeak zer dan? Bai, bueno, guk eh, azkenean eh, eh, historia bat sortu neukan, eh, kontatu dizez, esan dizez Bai, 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 bai e, e, inter, inter interesatzen zait, eh, jakitea zuk buruan zen, zer zen nekan, eta nik eh, noa eraman deten ikusteko. Ez, ba, bueno, ba, biltegi batean zaude, eta neskati duzu, ni pentsatzen nuen zuk neskati jasnatuko zen nuela, eta hor, hor, ba, bueno, ba, berarekin harremanetan, nahiko traketsa zara, eta, eta egia esan horrela demostratu duzu, orda, nondo joan da, zeren zukor, neskatila isutu duzu, neskatila lagundu zaitzake, edo ez. Eta horzu pixutu egin duzu. Biltegia duzu, eta bueno, eskilaretako ate bat aukeratu duzu. Barba norle, lehen egin duzu. Bai? Eta horbi aukeratzen dituen, edo goiko eskalera, edo beko eskalera. Eta goiko eskalera joan zara, tan pinguino bat aurkitu duzu. Eh? Eta han, telefono bat aurkituko zenuen. Telefonio hau, e, Jonan Fernandez telefonoa zen, Eta izango zen, eusko, esko, esko jorla ditzako, e, orduko zerritarra zerbitzua. Eta, ba, norbaitek zalantzara ebaldin badu, ba, bertara daitzen du. Eta zu galde zidez nire zairoken, ea pinguinu zer den. Ez? Eta berak esen esplikatuko lizuke, ba, izan dela esperimentu bat, bai? Euskal Gizartea negazionismoera e, COVIDaren negazionismora joateko, eta orduan e, soinu bat botako luke bere altabozetik, gezur puta bideoaren ba, bukle batean egon litzateke bai? Eta, ba, bueno, bat ingoi bada, hori, ba esperimentu bada, bera. Eta beko sola irudia joango bazina, bai? Ba, irten gozinetek egan eta kanpoan, ba, manifa bat arkituko zenuk, eta horban segetuko zinaten, ba, manifa batekin, ba, bueno, ba, horre edo infiltratzen, edo la manifa horrega eta hies egiten, edo horrelako zerbait. Eta ya está, hori zen egoera. Eta ikusi duzu, zuk eramanduzu, ba beste beste bai, modu batetara. Vai, vai, vai. Eh, olentero, olentero que den aldatu du. O sea, lentzen orden aldatu. <tia. laughs> bueno, haizu, baina, baina hau da rol jokoa, osea, bai, bai, bai. e, nik hau pentsatuan eukan, eta zuk bestera batera bidera eta azkenean sortu dugu gure historia eta sortu dugu gure egoera, eta bot, egin dugu hemen ezakitzen bat denbora egon garen, hori minutu, edo den, egon garen denbora egon garela, mm. ba, jolasten, eta egoera bat antzezten. Eta bai. hau izan da, rojoko bat antzazpena, hau, hau izango litateke, ba, bi ordu edo bi ordu tardiko eh, partida bat, eta ba, jende gehiagorekin, eta eta bueno, ba, beste, beste estilo batekin, baina beste sistema batekin, baina baina azken finean gauza bera da, champonak dadoak bota edo zer gauza. Balio baliagarria da. Orain esan duzu sistema, zer da sistema? Bueno, joko, joko bakoitza baduka bere ba, arrakastak eta hankasartzeak e, ba, ori, jakiteko zoriaren eraginez, ba, bueno, ba, zerbait e, gertadadin edo nola bertatzen den jakiteko sistema batzuk dago erabiltzen dituzte, beste batzuk ehun zenbaki dasteko dagoak erabiltzen, bueno, ehun bi amarreko erabiltzen dituzte, zortzikoak, eta bueno, horren arabera, ba, zuk eh, botatzen dituzu goiek, dago eta, eta arrakasta edo, edo ba, egiten duzu, hankasartea egiten duzu. Eta horrean, ba, jolasteko formoiek, edo botatzeko gauza biek, edo zego eratan botatzen diren, edo nola botatzen diren dago ba, sistemak dira, hor dago. Mikrabilidut, eh, adurren sistema, propioa, txamponen bidezkoa dena, eta topiak erabide bidez erabiltzen du, ba, pokerraren estiloko dado bidezko e, sistema bat. Baina azken finean da, jakiteko edo harrakastu lortu duzun, edo hankas arte duzun. Eta kita zaldu Bai, bai, azaldu Eta gero sistema bakoitzak dauzka e, joku, oza, sistema bakoitzarekin joku ezberdin jolastu daiteke, e, ambientazio ezberdina bai. dituztenak, ose, esan nahi, e, rolak bai. ez duzertan izan e, modu batekoa, ez? Esan nahi, molda egiteke pertsona guzti no eta, edo. egoera guztitara. Bai, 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 noski, daude sistema gainera, ba, daude jokuak ere, sistema bera erabiltzen dutenak, baina ambientazioa era bat direnak. Eta badude sistemak ambientazio berdina izan daere, e, ba, da ere, eh, ba hori da botiada ezberdinak erabiltzen dituztenak. Orduan, eh, ba, dauden aukerak infinitua dira eta eta hor ba irudimenak eramaten zaituen zaituen arte ba, ba da zu e, gara dezakezu joku bat edo sor dezakezu joku bat ba zure pedarradatik batzuk champonak e, erabiltzen dituzte adi, adurrek tabernan gelditzen ziren olasteko eta zituzten xosak edo champonak erabiltzen zituzten dago bezala eta atopian badago normalak deno ditugun partxitzeko dago normalekin jokatzen da osea orduan eh, ez da derrigor jende tipo batentzako jokua, ez? Hortara hortaran yes, eh, yes, e, rola ez da jende tipo yes, yes, batentzako edo zeinek jolasteko kondizioak zeine sor daitezke. Bai. Bai, eta gainera edo zeinen eh egokituta egon daiteke. Esan dut norbait galdin badu eh espazioan duen, osea, oza, espazio dio, Star Trek ari dion e, zaletasunean, ba, ambientatu dezakezu jokua, edo el señor dobesan dillasean, edo eh, edo zeinio edo kafe hartzen e, beste emakume talde batekin, edo te, te klub batean, edo izan zaitezke pelikula porno batetako e, zuzendaria eta aktorea, nahi duzu izan zaitezke, rolean. Ehm... No, no ateko e, ja, li, liburuak, vale, rol e, joku mm -hmm. liburuak eh dia eh mm -hmm. bezela jolasteko joku hoietara, ez? Eta eh, hainbat ari sortzen, bueno, esan, esango dugu hizkuntza minorizatutan, eh, baino, uh -huh. eh, baino euskeraz baitare. Eh, kontatu, pixka bat, bat. E, euskeraz dauden joku ezberdi inguruan? Bueno, ba, nik euskeraz, eh, daki dela, edo, bueno, esan diaten agatik bintzat, nik hiru eh, iru joku daude. Euskerat, bat euskeratuta eta bi euskal, euskal herrien sortuak eta euskera sortuak. Eta bat da e, antzinako eskola, eskola deitzen den joku bat, nik inoiz du jokatu, eta gero bestea dira atopia, hitz egin dugun atopia eta dur. Eta dur da erdiaroan, erdiaro mitologikoan zentratutako joku bat edo girotutako joku bat. Orduan, liburuak e, esplikatzen dizuna mundua nolakoa den edo zu bizizaren erlebiago hori nolakoa den. Eta gero esplikatzen dizu jokua nola garatzen den, hau da jokuak tiradak eta nola egiten diren, ze sistema erabiltzen duen, eta gero ematen dizkizu e, pertsonaia ja batzuk, bai? Ja aurrez sortuak, bere sortuak eta ekartzen dituzte azke, e, atzean historia batzuk. Bazuk liburu irakurri eta historia bat jokatu nahi baldin baduzu norbaitekin, horrekin gida dezakezu historia hori. Eta liburuak ditu ba lau bost edo edo sei edo euskalo bat historia. Eta gobernu igarri zaten da historia horietako bat gutxienez irakurri gabe irakurri gabe uztea, zer norrelazuk jokalari bezala ere, ezakizu historiaren trama zein den eta eta jokatzearen dizutatu dezakezu zu, ez du graziarik, zu jokoa baldin badakizu zein den, edo er historia baldin badakizu zein den, badakizu zer egin barduzun momentu, ero? Orduan, ba, ba, izan barda zerbait sorpresa. Orduan, normalean, uzten dugu bat, edo, edo batzuk, irakurri gabe historia batzuk, ba, guk jokatitzak, etorkizunen guk jokateko. Eta liburu bat hori da, eta gero ja da laguntalde bat horkitu eta eta horrelako momentu bat egin. Eta, eta ortarako, ba, hori guntzateko, eta pixka bate zabaltzeko, eta pixka bate denon gana iristarateko sortu da, bueno, iaz hasi zen Rolaldiarekin eta horten e, bigarren edizioa ba, eramango dugu aurrera. Ronaldi Ronaldia 2021 bat Gabonetan izango da. Eta bueno, orain epea IP... <laughs> e, izen emateko epea pizka malgo izango da eta pizka irekia jarraitzen du, baina bueno, ja azken egunetan gaude. Orduan norbaitek interesa badu du. E, kontatu pixka bat Rolaldira gerturatzen da norbaitek edo ro? Rolaldira gerturatzeko interesauka norbaitek zer topa dezaken bertan. Ze joku bueno, jolastuko ba, ze giro, ze dai. ezakit pixka kontatu hori? Ba, Rolaldia berez, e, bueno, ia e, ze sortu zen, edo hasi zen, eta ia e, pandemiren egoera batik, ba, azkenean aurrez aurre jokatu horrez, ba, online jokatzen az, e, jokatu ziren partida guztiak. Eta horten, ba, pixka tegoera hobea delakoan, edo, bueno, e, horrela dagoelakoan, ba, erabaki da partida batzuk aurrez aurre egitea, donostiako ebla e, liburutegian, egiako liburutegian daude e, geienak gehienak, jokatuko diren gehienak, eta beste batzuk online daude. Orduan, e, rolaldia, hasiko litzateke, abenduaren nogeita zeian, irandean, eta abenduaren nogeita bederatzen amaituko litzateke, aste azkenean. Eta egunez egun, badaude, bat partida mota ezberdinak, eta orduzei ezberdinak. adibidez, lehenko egunean badaude partida, bat da, E, Love, Lovecraft, e, luren, e, bueno, mundu hortan e, sartua dagoena, edo ambientatua dagoena, ala trueke, eta beste bada Coriol. Alda ba eh, ba las mil noches baina espazioan. Pues, bai, orduan izango litzateke espazio untzietan eta eta bueno, ba ambientazio arabiarrarekin. Eta izango litzateke igandean. Asteleenean daude Traveler dela Antzelako joko bat, bai, Ikarrek bidatuko ditu azken bi hauek eta gero dago beste bat oso berezia pilo gidatuko duena dela Brindlewood Bay eta sagardo ozpinduaren kasua deitzen da. Eta hor da, ba, emakume talde bat, pastak eta teak gelditzen dena, emakume ingles bat, ingles estiloko hietako bat, eta beren artean e, misterioak, agata kristin e, munduarekin <laughs> zerikusia duen, e, ba, bueno, ambientazio bada. Pero badaude ba, adur bezalako edo adurroen kokatu duguna, bueno, komentatu duguna erdiaro mitologikoan e, partidak, daude beste partida batzuk ere bai oso oso arraroak direnak nefilin eta Night direla mundu distopiko batean eh, egiten dira bat, batzu dira armadura santzita dauden robot bezalako batzuk eta bestea da ba bueno ba tarota eta horrako gausak eta erabiltzen ditu ambientazioan balago beste bat ere bai depois de 8 eh, jokuan eh, oinarrituta da hau eh, da Asturiaren República Socialista bate instauratzen da eta bueno ba beste errealitate distopiko bada Eta gero badaude, ba, beste joku batzu, ba, ba, aurretu aurre jokatuko direnak. Aurrentzako ere badaude, eta, eta bueno, helduentzako ere bai. Ba, ziegatan mundu murgiltzeko jokuak, e, hori ba, lehen eko bazulo eta horietan murgiltzekoak, e, horrelako dragonezin mazmorra bezalako mundu batean murgiltzekoak, altxorro eta loria, eta gero ba, katulu, katuluren deia hori, lofkaztianoa, lofkaztianoa, <laughs> asko jokatzen dute, dute hemen rolean bere, bere historietan. Eta hori izango litzateke pixka bat, Osea, ikusten duzu deneti dago la espazioa, eh, distopiak, eh, erdiaro mitologikoa, klasikoagoak, deneti dago. Eh, San Barra de Gainera, bueno, bastante agerikoa izan dedik, baina, despues dut de jobre eh, Asturiera zegindako uste, lehen rol jokoa E, bai, dekoek de etxe horre da, astu dira segitakoa, bai. Bai, eh, horregatik esan, de etxe lehen, esan detenean minorizatuena, esan det, eh, liburu hortan pentsatzen konkretuki, zen, bai, eh, mm hori -hmm. ere, orain dela gutxi mm -hmm. os, e, atera da, eta, ba, baude, dude, berpizkunde bat bezala ematen ari da, ez da, bastante interesgarria iruditzen zaite, e, esan. Eh, bai. Hori. Eta kurisoa da ere, bai, ba, rol mundutik etortzea, osea, e, interes hori, edo hori, rol munduan e, asko nabaritzen da, badaki eki bau dela komunidadea Galizian eta Katalunian eta, e, ba, hori, ba, hau bultzatzen dutenak eta honen inguruan dabiltzenak. Bai, neri, Na, neri pasatu zaiten gauza izan da, e, e, ni txikean nintzenean, mo, txikean nintzenean, nera bain e, jolazte genuen e, Warhammer eta Magikera bereziki. Eta bai. nere tal, o sea, bat, eh, rol, rolean interesatu az eta bueno, erosi genitu nakelarren liburua, eta eh, vampiro, arizan sonatzen ere, eh, orduan, Dai. eta gauza horiek, baina ni ez nintzen sartzera iritsi. Eh, momentu horretan, eta eta gero izan da zerbait pendiente beste laukietena, beti, baina kontua da, eh, nere inguruan hori beti gazteleraz bizi izan dela, eta eh, hasi nintzen, rekonziliatzen pixka bat horrekin, hasi nintzenean, Twitterren bidez, ezagutzen beste bereziki Galizian, zehon jende e, friki eta roleroa, eta, eta uh -huh. E, galizieratik. Eta orduan hasi nintzen, bye, bai bai. eta gero, eta gero torrezean atopia, eta guzti hori, e, baina baino eh, izan da deskonexio bat bezala niretzako eh, mundu frikia eta esa niretzako eh nere mundu frikia eta euskararen bai. artean egonda kriston eh osea bizi nintzen bi realitatetan bai bai, eh, bai bueno eh nik adibidez hori len kontatu dizut eh bueno eh, nik ez baina bueno ni berroi urte dauzkat eta nik eh gastenuenean eh gastaitzen ikasten duenean eh, n -kasten n -kasten n -kasten duenean, eh hori, lagun taldeak eta frikiak ziren, baina dira zintxanen frikiak ziren. Eta zintxan euskera zen, norban, nik frikitasuna eta euskera nahiko lotu ezagutu ditut, baina hori nire esperientzia pertsonala da, eh? E, mm. zuk esan duzun da, betela. Baina, bueno, uste, badaudela bialdeak ere, egon daitezkela. Bai, bai, klar, ba, baina, klar, bueno, bai, Ulertzen dut esaten duzun hori. Uste, daukala, eh, daukala asko, eh, komun, komunitatetik, vale, osea, lagunta garatzen denean, garatu daiteke zure hizkuntzan. Mm -hmm. Zuzeanean, eh, beste talde batera dana, orduan askotan mm -hmm. gartatzen dana da eh hizkuntza majoritarioan mugitzen dela zen. Eh, ba, zaletasun zaleta marginalen, ez ezagunen arteko taldeak sortzen dianean, ia beti pentsatzen dira eh gazteleraz. Eh, gure realitatean eta hori da bastante problematikoa, segun zertarako, eta orduan interesgarria da, neri, osea, ni nago super pozik, ematen ari daan e, gorakada honetan. Aldaketarrekin edo. Bai, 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 klaro. Uh -huh. Osea, ba, ba, eh, ne, nere, nere txako, fascinantea zan, eh, atopiak Twitterren sortu zuen bilo guztia ikustea, eta ikustea jendea. Agian inoiz izan interesatu gauza horietan, super intrigatua zer da hau, zer osea, hori izan zen lilura, ba, gero, gero ez dakit... Eh, Twitterretik atera zan, esan nahi, ez dakit, e, zen batera arte, e, Twitterreko e, kakaen bate hori bukatu zanean, e, e desagartu zan, interesa, edo, edo, edo jendea gerturatu da menetan, baino, baino oso li da. Bai, ba, e, bueno, e, badugu rolarien taldean, aurrekoan galetzen zuen e, txabik, atopiaren egileak, e, txerrenek, ea... E, bueno, ba, gu, zer, zer uste genuen taldearen inguruan, eta zer, zer batikan, bueno, ba, zer puntu ikusten genioen rola euskera zaritzeri, eta batek esaten zuen, ibaik esaten zuen, berar rolean hasi zela, euskera zelako. Eta orduan, ba, berak e rola ezagutu dela euskera, eta berak horrek orre, ere bultzatzen duela, barrolean rolean euskeraz. euskera. Eta, eta hori, eta den, nik ere berdin pentsatzen du, ni ere euskera zazen nintzen, eta nik mundu hau ezagutu dut, orduan, ze garrantzitsua den, di mundu hauek guztartzea, eta, eta aukera ematea, ba, bueno, erakustaraztea ba, gizarteari euskaldunak ere frikiak izan gaitezkela. Eta eta lehen Bola esan ez? deten bezala, porque e, lehen arazo tekniko bat egon eta zakit gelituan kit, grabatu edo ez, lehen esan deten bezala, uhum. superinteresgarria egiten zait, esan egin, guk egin ditzakegu eta superlegitimoa da, egin ditzakegu e, gauza ultraunibertsialak euskeraz, egin ditzakegu. Ez, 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 dago arazo. ez dago arazorik. Baina, iruitzen zait, e, egiten balin ba euskeratik eta euskal munduari erreferentzia eginez zerbait, dala zerbait guke guke egin behar duguna. Ta orduan, mm -hmm. nik ematen diot kriston garrantzia, zan nahi dut, atope e, dana itzultzarekin, atope e, gai unibertsalak e, tratatzarekin, atope e, gauzak e, nahi bazu, e, nizera txikagon e, kokatzarekin, bale, atope, baina, egiten balin baegu e, euskeratik eta euskera entzako zerbait, neri, osea, zenet, e, komunitateari begirako zerbait egita neri irutzen zait fascinantea. Eta ni nago horrekin, vamos, atopisimo, osea, barko horretan guztiz. Barko horretan guztiz. Bai, bai. Ba bueno, ba eskerrak eman berko dizki Atxabiri eta eta bueno, eta adur bezalako ekimenak egite dituzten eneko eneko ac egin du eta beraiek Marrolarien taldean dago baita. Eta bueno, norbaitek ere rolen rolari interesa baldin badu, sartu daite eta euskera, eta rola eustartu nahi baldin baditu, sartu daiteke Rolariaken Telegrameko taldean eta edo bueno, Rolariakin Twitterrean txio bat jarri eta gonbidatu dago ba, taldean sartu nahi duen edo nor eta aritzera, gurekin aritzera. E, garai batean nik ezakit mantentzen da, baina garai batean e, Twitchen egin izan zian partida, zuze, oza, partidak, zuzenean, bai. e, jarraitzen, bai, bai, bai. jarraitzen dute, jar, dinamika hori jarraitzen dute esan ez, agian norbaitek nahi du ikusi partidak, igual ez du nahi parte hartu, baina nahi du ikusi partidak. eh, mm, uh -huh. e, bueno, a ver, badago modure bat e, iba... bai, hor badago batez ere streamatzen dituenak partidak eta da Ibai Riverrock Rock, e, Twitchen eta e, Ibaik ba jokatzen dituen partida hauek galdetzen du jendean artean arazoi dagoene dagoen hori e, konpartitzeko edo eta normalen ez da arazoi egoten eta e, bueno be, partida hauek Twitch bidez irekitzen dira baina hortarako e, nik adibidez partida bat egingo banu nik ez dut bueno bai Twitch ikusle bat naiz baina ez dute ez dute mititzen, ez dakit nola egin ere, eta nik ez dituzke emitituko baina baina bai jendeak e, grabatzen ditu eta bero YouTube-en ere igo daitezke eta eta horrelakoak egizke bai bai eta egiten dira oraindela orain dela gutxi e, zen nik bueno askotan esan deta hau e, mundu hauek gehiago ezagutut ditut e, gazteleratik eta uh -huh. dela gutxi egin zuten e, gauza bastante liluragarri bat osea ber dauka daukalde bat pizka turbia dela diru eskatzea baina <laughs> baina bai, bai liluragarria Eh, Zer, entzuten, eh, ez dakidan porre edo para, rol por la esperanza, de rol para la esperanza edo horrelako zerbait. Ta izan zen eh, uh -huh. e, bigarne izioan dela, nik ikusteten bigarren edizioa, eta eh, non-stop eh, ezberdinak, tuitzeko kanal batean, eh, dirua jasotzeko... Eh, Suizidaren, prebentzioaren, inguruko, movida batentzako. Uhum. Nah, bai. hori, pixkat. Nah. E, zea da, uf, neri diru eskatzaren hame, baino, baino ekimen bezala superinteresgarria iruditzen zait, e, baliatzea e, ba, gauz ezberdin ez kontzientzietzeko, gainera kompainia egiteko, osea hori egotendia dia hainbat egun etengabe mititzen, eta bastante gauza goia, zen e, euskaraz ez dakit bago, baino e, eta gazteleraz baude e, nahiko ikoa seriak ikustea YouTubeen. Bai, bai, bai. Eta bai, bai, ba. serie e, e, ikusi dituzu e, rol seriak? Ez, nik ikusten, nik ikusten ditut rol partidak. Adibidez, nik ere orain erosi dute rol liburu bat, nahiko mm. dena. Eta, eta, ba, bueno, ba, pixkate inguruan eta irakurri dut, baina orain nahi dut ikasi nola jokatzen den bertan. Eta horrean, ba, ikusi ditu, ba, espainarre daude, dia, arrazo arrazoi duzu espainarre daude, la nik inglesa kontrolatzen dut, baina ez hain beste. Orduan nik ikusten ditut eta gazteleraz ikusten ditut eta eta hori ikusten ditut bideo baina ez, hmm. serierik eta ez dut ikusten. Badakit o sea, Katalunian badagola eta baina zut ikusten. Bai, bastante, bastante guai dago, eh, jolastu ez dun, oza, jolastu nahi ez dun, baino, baino interesa dukan norbait entzako. Arianatek. Bai, hainbat e, eh, uh -huh. eh, eh, partia jokatzeit uste, eta eh, juntzaitezke ikusten, juntzaitezke ikusten pertsonaien eh, garapena, eh, ez e, partiatik partiara. Tari bastante mm -hmm. guai dago, oza, eh, ba, pertsona batzui gustatzen zaielako parte hartzea aktiboki nola izateko eta beste batzui bakarrik e, eh, e, eh, ikustea, eta orduan, pues, hortarako aukera ba, hola. Bai, bai, bueno, guk ez du joiz planteatu, baina, bueno, hortarako gehiago izan berko bainatek ere, bai, e, eh, ordu tegiak eta kuadratzeko, baina, bueno, <laughs> bueno lortzen e, baldin badugu, haizu. E, egon zian saiekera e, batzuk, ez? E, e nik esan nuke durangoko azokan grabatu zala, igual ez da enbidioa, mm. igual zan audioa bakarrik, baina grabatu zala saioren bat, eta... Na, bueno, bai, saioak egon dira. Mm. Eta txerrenek berak ere, txarrenek berak ere, egin izan ditu e, bertxorrol saioak, hau da, bertxoa eta rola dituzten saioak, eta eta oso ekimen unpolitak egin dira, bero, e, rol partida, ma, makro egiten dira, sort egiten dira ere bai. <laughs> eta hau kuriosoa da ere, e, nik ez ditut ezagutzen, e, nik ez dut parte hartu, baina rollen biboko, edo live roleko e, jardunaldiak egiten dira. Gure taldean batek komentatu zuen, zuazako irlan, elkartzen direla, eta arau batzuekin, ba, ba erdiaroko ba, borrokak eta horrelako gozake, ba, bueno, ba, antzesten edo, edo jolasten dituztela. Baina, karo, ni, mundu ni mundu kan, nago nik ez dut ezagutzen mundu erinik jakin dut, barrolariak entaldean, aipatu izan delako eta iritzen zain super, super interesgarri iritzen zain ere, bai, horrelako zerbait egitea. Baina, holako ekimenak nik ez ditut zagutzen egia zuen. neri, atentziasko itzen ditzen dizen, bueno, nik hori e, e, realitatean ez ditu ikusi baino, e, serie jankietan bastante kopresentia gaur, e, gaur ikusiet, de hecho, kapitulo bat serie batena, e, ateratzen zana ateratzen zana hori e, bueno, gaur, gaur ez da atera partia bat gaur e, e talde bateko jendea eraman dute, e, beren personaia jendea beldurtzeko. Baina, bueno. E, bai, bai. hori, e, ba, gola, igual, e, nik ez dakit, e, estatu batuetan ezberdin bizidan, edo ez, baina e, nik ikusten ditut askoz, e, estatu batuetako nire e, referentzia, hori, serie eta horrela, Bae, e, da, bueno. Bai, eh, daukate, jo, e, xira, e, xira itzenan marrazko bizitzen seri bat, zait pila bat, eta zeukaten eh, kapitulo, bueno, borroka bat zegon, eta borroka hori planifikatzeko eh, partia bat simulatu zuten. Eta horrelako gauzak, mm -hmm. eta eta daumentzako, daumentzako, berez, ume edo, nera bentzako egin Eta super, Bae, bai, supernatural em. sartzen dituzte gauza horiek, eta ni ez nago, estatu batutatik kanpoko gauzetan eh, oso ditua horrelako gauzak ikustera. Eta hor atentzia asko e, dit e, eh, horrek. Eta, pen, da, garen, karo, ni, ni, lehen ezkuntza eko irakaslea naiz, eta baitu taldean ere beste irakasle batzuk. Uh -huh. Eta gure artean hitz e, egiten dugu, eta eta rolak, e, eta rol, rol jokuek, eta, baina jokuek, egan zezpenak, edo rolak rol jokuek duten balioa ezkuntzan, ikaragarri izan daiteke. Esan dut, e, gaur egun hitz egiten dugu kompetentzien inguruan eta eta rolaren jokuaren bidez eraludiko batean kompetentzia guzti horiek garatu daitezke. Eta guztia hau dator, dena kopiatzen dugu ona eta bueno, eto, dena kopiatzen dugu estatu batuetatik eta guztia hau dator hango mobidatik eta hango hezkuntza eredu batetatik. Orduan e, bueno, ba, ba oso baliagarria da, eta oso, oso era polita da, ba, ba, pentsa, e, ni maian nago irakasle bezala irunen. Eta mm -hmm. bertako aurrak, ba, asko ez dira euskaldunak. Edo, bueno, ez aitasuna dituzte euskera, edo familia erraldunetatik datoz. Eta, eta ze balia bide den aiekin, kontatzen duzu bitartean, rolen, e, aurrentzako, adur bera, e, aurrentzako daiteke. Eta badude partidak aurrentzako prestatu daudenak, eta rolaldien ere, ingudu gorlako partida bat. Eta ze baliabide ze aberatxaren, aurreari eskaintzea ipuin bat kontatzea da, ipuin bat sortzea berak, ahoz, eta bere irudimena baliatuz, eta bero joku bidez, eta botatzea jokua da, eta orduan, antzezpenaren bidez, eta zenba gauza lan daitezken, eta ze garrantzia gutxe ematen diogun, eta benetan baliabide oso, oso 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 nada. Eta estatu batu errek, badiru hori aprobetsatzen dutela, eta hori integratuago dutela beraien ezkuntza sisteman, eta eta gizartean ere bai. Bueno, hori nere da bada, ezkuntzatik egiten duen nere da bada, ura ez dut ezagutzen, baina, baina ibitzen zaitu horti dijo eta ezakit edo, edo nere teoria da bintzat. Osa, nere ustez, iritsi zan, maila batean, e... Hi, hi. E... Zakit, masibo izatera, ez? Mailaren batean. Baina uh -huh. Euskal Herrian oso katakunberoa ikusten dut e, izan bai. da, la, beti. Bai, bai, bai. Eta, eta nik ere itxur hori nuen, eh? eta ni sartu nintzen arte ere, ba, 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 aurre iritzi horiek edo nituen, mono pixkatu, eh? ikusten nuen, jen, nik, bera, nik rola ezagutu nuen lehenengo aldian, izan zen poteo batean, uh -huh. bueno, poteo parranda batean, nire lagun batzuekin, dado batzuk eraman zituzten, eta gutrol rol kuadrila bat ginen, edo orkoto kuadrila bat ginen, eta joaten ginen taberna-taberna, hau da, herri-zerri, eta botatzen genituen dadoak, eta zen, edo, entrar, baina sartu, baina sin hacer amigos, o sea, sartu a tope, dena devastatzera, edo bestela lagun bezala sartu, eta bueno, tipo, un giro normal batean sartu. Eta etzen oso ondo irten, egia esan, etzen oso ondo irten. Baina, ez dakiz eh? Baina... Jakintzen zu, Eta, eta hor gelditu zen. Eta gero bai, ba, ba bueno, ba, erreferentzia bai izan ditu rolaren inguruan, eta agar, eta, eta atopiaren, atopiarekin batera zin Eta hemen ondarra bien be... Aztatu duten partida bat, bertara joan nintzen, eta han enganxatu nintzen. Eta beti nahi nuen gehiago, nor, ean horrekin jolaz dezak edan, baina nik inguruen ez duen Eta horrek zaldu egiten du ere bai nuski. Eta azkenean, rolaldiak bezalako ekimenarekin, ba, ba, nintzen, eta eta hor nago, eta hor jarraitzen dut, eta hor jarraitu nahi dut, urte askoz ze ondo. Ordo. Ba, Nik hori, ipatu nahi nuke Rolaldiaren eh, izen ematen behiratzut, behiratzeko Rolaldiak e, eh, e, rolaldiak.eus eh, web horrian, eta bertan e, eh, informazioa du, da aurkituko dute, e, eh, eskerrak eman ere bai, ba, bueno, Rolaldiak taldeko guztiei, eh, menen hemen bezala <laughs> bidaltze e, Eta, bueno, aipatu eh, Rolaldiko partidak e, eh, gehienak eblan izango direla, horrez aurrekoak, eh, donostiako Donostiako denda hortan, egiako denda hortan, eta eskerrak guzti Eta ez errez, nik, nik ez dut zertzateko. Guztora zara horrelean? Bai, e, a ber, e, momentu batean sentitu naiz zuzo ditoa, porque... E, <laughs> sa, ne, ne, bilir, as, vamos a ber, sa, zulo bat zegon, bale, eta nik junei zuloak zuloan kabatzen, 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 kabatzen. Osa, atera beharrean, junei <laughs> zulora sartzen, tasartzen, tasartzen, tasartzen. Bueno. Ta Eta orduan, e, momentuatan momentu batan nito ez e, nulako ikusten e, irterarik. hor, e, adibidez, uh -huh. jende gehiago erekin jolasten, errexeagoa izango Dale. zen beste norbaitek e, zerbait egitea nintzu lort, nintzen nintzen buklean sartzen nahi nintzen, eta bukletik ateatzeko, eta orduan hor, nabaritu da, pertsona batekin bakarri jolasten, zan, e, Hori da. hor notatu da pixka bat muga zen. E, Nik, nik zen, Bai, bai, zen. Nere idea zen, horregatik esnatu da neskatila bat zure alboan, nere idea zen, neskatila hori izatea zure gidea bezala. Osa, nik neskatila hori interpretatzea zu batera edo bestera bideratzeko. Kontua da, ba, bueno, ba, bero. kontua da, beldurtia naiz, bale, eta... eta ondo jokatu dut. Eta orduan, nola beldurtia naizen sartu naiz hor, hartu, hartu detori, hartu det beldurtia, beldurtia, eta orduan sartu naiz zor, Eta... baina, eta baina hori aipa dezakezu ere bai, ba, beldurra nengatik, edo hori berbalizatu dezakezu, eta uh -huh. orduan mm. maizterrak ere lagundu zaitzake, ordan horregatik esan dut batzutan nahi master. Hori, uh -huh. ah, azkenean... Bai, azkenean hori... Ba, hori. da, eh? Nor jende gehiago parte hartzen dunean, e, uh -huh. izan daiteke, era mangarriagoak bertsona bakoitzak gauza ezberdin bat aporta dezakelako eta orduan e, soluzioak topatza baita ere erresagoa da, ez dakit, ez? Claro. E, e eta ez tabaidatzen duzu, nik hau egokiago ikusten du, eta beste claro, hau legoke, ez dakit zer, bai, claro, Eta dinamikoa di, Ba, bueno, e, uste, bai. uste adibide bezala balio izan dula, o sea, uste adibide bezala ulertzeko moduko izan dela. <laughs> Bueno, aposten eh, naiz, mintzat balio bat. Eta ondo pasa bat duzu ere, aposten naiz, eh? Bai, bai, o sea, ni, ni sartu naiz, or, pff, Ez da gaizki eh? Ez, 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 gaizki pasa, ez, ez, gaizki pasa. Esan eh, sartu naiz de la personajean, eta or, bu, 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 baino bai, ez nun aurkitzen ez nun irten bidea. Hor gelitu Karo, olakoetan laguntza eskatzea ere daukazu, eh? O sea, eskatu ezakezu, maiztrarri galdetu ezakezu, eta hau eta hau badago, edo nik ikusten dut ezak izar, edo nik aurkitu dut ezak edo mm. zerbait. Eta tirada asko iruditu zizkizu? Ez, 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 eh, e, ondo, ondo. Eh, Osea, nik... izan tira, eh? Bueno, nik e, tiraekin neukan e, kezka ondina zan, que total gero berdin berdin mandiat diot, baina, eh, neukan kezka zan, eh, mikrofono gatik, ez, ez nulako nahi sartzea, eh, audioa, baina berez tiradek ez diate zuzen mm, uh -huh. ni tira... Edo, ez edo... Eta, eta, de hecho, eta de hecho, inkluso gehiago e, espero nitu Azkenean, tirak e, egiten... Mm -hmm. oza, tirak eh, nikulertzen duten erarte, egiten dia guztiz Vai. obioak ez dian eh, e, egoerak soluzionatzeko. Bai. Ose zen bai, Edo, edo. Ibiltzen zuaz, ibiltzen zuaz baino, oztopo batekin aurkitzen zean nean, ez? Oztopo da. bat daukazunean, edo? Hori da. Bat. Horia. Zailtasun bat abertzen denean. Eh, ekintza batzuk izan dekezke oso erresak, eta zuk behar beharriz izatea hori egiteko, eskileretan nigo, adi ez oinezigo, edo, edo atea ireki, bai, mm. azkenen neskak du, baina ate ireki arrasio izan zituteken, eta, eta, ez, bueno, baina, nizuri zaila jarri, zaila jarriko nizun, eh? Osa, argi izan, hogei ibiltza baldin bat zeuden, emere txigarren nireko zen duena. <esan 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 <pizatuzunan> orduan, e, bai, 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 orduan, bea, bi, aurkitzea, zerbait galdetzea, ez dakitzea, regin dezakegu, eta, bueno, bai, bai, galdu nahi, zizkatzeten, eh? Eskabat, orain, ja, nire itz galduan galdu nahi, bai. <esan pizatuzunan> Bueno, ba, ba, dure, ba naiz. Ba, izan Espero, honekin, e, e rolare mundua gerturatu izana, e, nere ustez, e, euskal mundu frikiak dauka asko emateko eta eta hitz egiteko, o luze hitz egiteko eman dezake. Eh, hau nahi nun, e, bueno, aprovechatu nahi nun, basicamente aprovechatu nahi nun Roraldia Torrela, horta zitza egin eta e, pixkat gaia ateratzeko. Baina iruditzen zait dela gai bat, e, itza egin daitekena pff, denbora asko eta ikuspuntuz berri askotatik hau izan da bat. Eta hori, mm -hmm. e, espero et, entzuten eontzatenak ondo egon izana, interesgarria iruditu izana, eta hemen utziko, e, gabonetan ez da ongo espaziorik, urrengo urtean bueltatzen da, hasi hori, e, urte ondo bukatu, eta guzti hori, eta urrengo urtera arte. Ezkarrak eman e, gondidatzea orduan e, ba hori, nik ere urrengo batera arte, nahi baldin moduzu, edo hemen egon gonaiz, bale? Ba, mi ezkarrak hartzea eh? Venga, onda izan. Aio. Agur.